Beste linea bat giga mugagabeekin doan. Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezek aurreratu egin ditu udazkenean egitekoak zituzten gortetarako hauteskundeak uztailaren 23an egingo dira, hala jakinarazi zuen atzo buruzagi sozialistak igandeko hauteskundeen emaitzak baloratzeko goizean egindako agerraldian. Sánchezek bere gain hartu ditu sozialistek lortutako emaitza txarrak eta Moncloako atarian egindako agerraldian azaldu zuen Espainiako estatu buruarekin bildu zela eta jakinarazi ziola arratsaldean bilduko zela ministroen kontseilua eta bertan gorteak desegingo zituztela. Erabakia gaur argitaratu da Espainiako estatuko aldizkari ofizialean. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan iragan diren eta datozen hauteskundeak izpide. Maiatzaren 28koan kolpe handia izan da buruzagi sozialistarentzat, hala aitortu zuen Sánchezek berak hauteskundeen aurrerapena iragarrita, berehala heldu ziren gainontzeko alderdien erreakzioak. Sumar plataformako buru Yolanda Díazek berretsi zuen irabaztera irtengo direla eta aurre egingo diotela Feijóoren Espainia beltzari. Bestaldetik Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaileak esan zuen koalizioa prest dagoela eta Euskal Herria Bilduren boto antifasista erabakigarria izango dela. Aldiz, Aitor Esteban EAJaren Kongresuko eledunaren ustez, deialdi hori ez da onuragarria jendearentzat eta erakundeentzat. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Ez da onuragarria jendearentzat, ez da onuragarria momentua gaitxik eta modua gaitxik, eta behar bada, bere alderdi barruko kalkulu batzuetan ulertu ahal izango dugu deialdian. Guri konbokatoria elektoral batek ez digu aldatzen printzipioak eta baloreak. Eta berdin zaigu hauteskundeak konbokatu edo ez du mantenduko ditu gure printzipio eta baloreak. Lehenengo berria eta gero alderdia, lehenengo herria eta gero eta eskubiari ateak itxiko izkigu toki guztietan. Hori da gure posizioa. Gauzak horrela, gaurtik hasita uztailaren 23an izango diren hauteskunde orokorretarako postabidezko botoa emateko eskaera egin daiteke. Hauteskunde hitzordua aurreratzeko errege dekretua estatuko aldizkari ofizialean argitaratu ondoren uztailaren 13 arte egin daiteke eskaera Correosen edozein bulegotan legeak ezartzen duenaren arabera.
Pedro Sánchezek irauli egin du udal eta foru hauteskundeen biharamuna Espainiako gorteetarako hauteskundeak uztailaren 23ra aurreatuta. Hau da ezuzterik ezean Nafarroako presidentea izendatzeko negoziazioen erdian. Udal hauteskundeek egun jakin bat izaten dute alkateek aginte makila hartzeko. Aurten ekainaren 17an izango da. 5 aste geratuko dira egun horretan, oraindik Espainiako hauteskundeetarako eta kanpaina aurrean gaur hasi dela esan baliteke ere, ez dirudi hasiera batean zuzenean eragingo dienik. Beste gauza bat da ordea Nafarroako presidentearen izendapena. Nafarroako parlamentuan behin kargua hartuta parlamentariek ez dute egun jakin bat hautagaiak bozkatzeko. Parlamentuko mailan osatzen denean mahaiko presidentea alderdi politikoetako ordezkariekin biltzen da. Azken urteetan bezala aurten ere ez dago hautagai bakar bat bere horretan babes nahikoa duenik presidente izateko. Ondorioz, negoziazioek baldintzatuko dute presidentearen izendapena. Aurreko legealdietako egutekiak ikusita, garbi dago Sánchezek egin duen iragarpenak bete-betean harrapatuko dituela negoziazio horiek. Azken urteetan uztailaren batean izendatu dute presidentea Nafarroan goizenera eta beste batzuetan abuztuan. Udal eta foru hauteskundeek PPren gain utzi dute besteak beste Gipuzkoako aldun nagusia eta Gasteizko alkatea aukeratzeko ardura eskura baitu balantza alde batera edo bestera mugitzea. Bi boz horietan Euskal Herria Bildurenak izan dira zerrenda bozkatuenak, baina popularrek euren babesarekin erraztu dezakete urren ez urren EAJak eta PSek gobernatzea ikusteko dago, baina zer nolako eragina izango duen Espainiako gobernuburu Pedro Sánchezen iragarpenak negoziazioetan, nola onartu PPren botoak Voxekin Espainiako erkidegoetan udalerri ugaritako gobernuak osatzen ari bada. Egoerak EAJari eragingo dio nabarmenago, bai behintzat Gipuzkoa eta Gasteiz Euskal Herria Bilduk hartzea eragotzi nahi badu. Izan ere, EAJak eta PSek badute biak bere ganatzeko aukeran beti ere PPren babesa jasotzen badute. Popularrak horretarako prest agertu dira, kontua da baina EAJak zer jarrera erakutsiko duen egoera horretan. Horren bestez, maiatzaren 28ko hauteskundeak igarotan, orain indar politikoen arteko negoziazioen txanda da eta ez du ematen irtenbideak errazak izango direnik. Azken bi agintalditan EAJaren eta PSren arteko ituna indarrean egonda Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako erakunde gehienetan, baina Euskal Herria Bilduren gogorakadaren ondorioz zenbait lekutan formula hori ez da nahikoa eta horrek aukerak zabaltzen ditu. Hauteskunde emaitzak jada argituta negoziaketei heltzen hasiko dira laster foru gobernuak osatzeko. Batzar Nagusietara zein Nafarroako parlamentura sartzeko alderdiek gutxieneko boto kopuru bat eskuratu behar dute. Datuei erreparatuta Araban eta Bizkaian EAJko kidea izango da aldun nagusia, PSren babesarekin. Araban EAJak eta PSek bat eginda Ramiro González Jeltzalek jarraituko du aginte makila izaten. Bizkaian berriz EAJak ez du lortu gehiengo osoa, 5 puntu egin du behera, baina ziurtatua du aldun nagusi kargua, bakarrik edo ziurrenik PSren babesarekin. Elisabete Etxanobek hartuko du Unai Rementeriaren kargua. Gipuzkoan PPek izango du giltza gobernu osaketari dagokionez. Izan ere Bildu Elkarrek Podemosek eta EAJ PSek 24 eserleku dituzte. EAJak foru gobernuari eusteko PPren babesa beharko luke, beti ere PSren babesa mantenduz. Aipagarria orain arte agintan zeuden bi taldeen artean EAJak eta PSek 5 batzarkide galdu dituztela. Oraindik ez dago ezer itxita, eta Maialen Iriarte koalizio abertzalearen ahaldungaiak balituzke aukerak ahaldun nagusi izateko. Nafarroan azken legealdiko akordioa eusten badiete Maria Txibite izango da berriz ere Nafarroako gobernuko lehendakaria, Geroa Bairen eta Zurekin Nafarroaren babesarekin. Hiruko horreko 21 aulki lortu ditu, eta eskuinak UPNek, PPek eta Voxek 20. EH Bildu berriz ere erabakigarria izango da legealdian zehar. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako batzarkidek hilabeteko epea izango dute inbestidura saioa prestatzeko. Berdinketa balego foru hauteskundeetan boto gehien jasotako taldearen buruak hartuko luke agintea. Nafarroako parlamentuko mahaia osatzeko aldiz 3 asteko epea dute parlamentariek, eta haren esku geratuko da gobernuko lehendakari izateko hautagai bat proposatzeko egin beharra. Hilabetera lehendakaririk ez bada berriro hauteskundak egin beharko dira. Bestaletik EAJak
Euskal Herria Bilduren beherakada nabarmena aurre ikusten zuen azken honek kudeatzen zituen udalerrietan eta lokazetan sartzeko saiakeretaz haratago, horretan oinarritu du Euskal Autonomia Erkidegoan egindako kanpainaren zati handi bat. Astelehen honetan bertan Bizkaia Buru Batzarreko presidente den Itxaso Atutxak insistitu egin nahi izan du bere alderdiaren beherakada abstentzioaren gorakadari eta kudeaketaren higadura nabarmenari lotuz azken honek beste alderdi batzuei ere eragin diela adierazi du. Galdakao, Durango, Azpeitia eta Berriozar dira Euskal Herria Bilduren kudeaketa sarituaren lau adibide. Tolosa, Lekeitio, Durango, Galdakao, Gernika, Gurain, Arrasate eta Falla, Oior, Lekunberri, Eskoriatza, Bergara, Arrasate, Pasaia, Durango, lehen indar politikoa gera. Emaitzak oso onak direz, ikusten dugu zelan herriak babestu indaben, 4 urte hauetan indako lana. Dato historikoa diez Durangorentzat jarriko gara berba egiten partido guztiekin eta ni uste dut aukerak zabali daudela. Maite duen herritik godula danon arti. EAJaren plaza garrantzitsuetako bat izan da Hondarribia Gipuzkoan 10 aldiak egin dituzte agintean. Aldaketa heldu da ordea Ahotsanitz herri plataformak 7 zinegotzi lortu ditu. Euskal Herria Bilduk aurre zituen biei eutsi die eta gobernu aldaketarako bidea eman du orain horrek. Aldaketak halaber ikuskera berria eramango du udal gobernura lehen aldiz alardaren auziaren inguruan adi. Hauteskunde hauek zenbait aldaketa ekarri dituzte eta datozen asteetan egingo diren negoziaketek ere zeresana izango dute. Ikusi dugu dagoeneko Gipuzkoako mapan EH Bildu dela lehen indarra, bai Batzar Nagusietan baita udalerritan oro har. Bada Hondarribiaren kasua ere esanguratsua da, azken hamarkadan EAJ egonda agintean, baina tradizio hori hautsi eta 17 eserlekutatik 7 eskuratu ditu Ahotsanitz herri plataformak. EH Bilduk aurre zituen biei eutsi die eta gobernu aldaketa ahalbidetuko du orain horrek. Bada bete-betean eragina izango du alardean aldaketa horrek. Ahotsanitzek helburuen artean du alarde publikoa lortzeko urratsak eginez joatea adostasuna ardatz hartuta. EH Bilduk esan du biden lagun izango duela. Orain dela 26 urte sortua da gatazka, Andriek lehen aldiz herriko desfilean parte hartzeko eskea egin zutenetik. Baina jeltzaleek inoiz ez dute herrian aldarri parekida babestera egin. Ahotsanitz bera alardeen auziaren ertz ugarin erakusgarri da. Ezker Abertzalean aldarri parekidaren inguruan zeuden desadostasunek eragina izan zuten 2015an taldea sortzeko urratsetan. Baina EAJak ez bezala ez dute inoiz arbuiatu autu parekidea. Jaizkibel konpainiako kideek alarde parekidekoek maiz adierazi dute aterik ez diela ireki udalak eta aurrera egiteko biderik ere ez diela arraztu inoiz. Orain badirudi gauzak aldatuko direla datorren irailaren 8ko alardeari begira. Ahotsanitzek hauteskunde hauetan 2834 boto lortu ditu, aurreko bozetan baino 1000 gehiago ia. 3 zinegotzitik 7 igaroko dira. EAJak aldiz jaitsiera nabarmena izan du, 3882 boto jaso zituen aurreko hauteskundeetan eta 2786 orain. 9 zinegotzi zituen eta orain 7. Udalaren orain arteko egiteko moduekin desadostasuna azaldu du Ahotsanitzek eta aldaketa nahi du. Orain ordea Arabara joko dugu, Gasteiz baitan Nerea Garzia lankidea, eguerdion Nerea.
Eguerdion. Tira, hauteskundeak izpide ditugula, emaitzen arabera Euskal Herria Bilduk irabazi du Gasteizen eta Rozio Bitero izango litzateke hiriburuko alkatea, hori bai ez luke gehiengo osoa izango. Kargu hartza ekainaren 17an izango da, ordura arte alderdiek gobernatzeko aukera guztiak aztertuko dituzte, koalizio gobernuak sortzea edota itunak egitea alegia. Elkarrekin Podemos izan da hauteskunde akordioi buruz azaldu den lehen alderdia, ez da Nerea zer iragarri du. Hala da, bai, Elkarrekin alderdiak iragarri du prest dagoela Gasteizen eta Araban lehen koalizio gobernu progresista aurrera ateratzeko. Hau da, EH Bildu eta PSE alderdiekin akordioetara iristeko. Garbine Ruizeik aipatu duenez, EH Bilduren deia jaso du, PSE-rena ez ordea. Bestalde, EAJ-arekin ez du akordiorik aurre ikusten. Hori bai, marra gorri batzuk markatu dituzte gobernu posibleak babestekotan. Ez diegu egingo herritar guztien onurako badira eta labur bilduz esan dezaket, gure eskakizunak etxe bizitzaren arloan, errenta jartzen diren etxe bizitza publikoaren kopurua handitzea eta herritarrek eskura izan dezaten etxe bizitza duin bat dela, ingurumenaren arloan itun bat zigilatu nahi dugula Gardelegiko zabortegian amiantoa eta hondakin arriskutsuak debekatzeko, Gasteizko antolamenduan hegoaldeko saihesbidea betirako gaitzetsi egin behar dugula, ez baitu horko zirkulazio bat ere konpontzen, eta hegalak ematen diolako eraikuntzako interesei. Eta publikotasunaren inguruan bi eskakizun daukagu. Udalaren kontraturik garestiena municipalizatzea, hau da, hondakinen zerbitzua eta bestalde etxez etxeko zerbitzu zuzenaren kudeaketa herritarrei kalitatezko zerbitzu bat bermatzeko. Gaizalatuta berriz, ertzaintzak urtarrietik zekien Herenegun Gasteizen 32 urteko emakumea ustez hil zuen gizonezkoa urruntze agindua urratzen ari zela eta herrialde katalanetako epaitegi batek muturreko arriskuko babesa ezarri ziola biktimari, hala ere ez duen atxilotu erasotzailea eta ez duen emakumea babesteko neurri berezirik hartu genero indarkeriaren aurkako protokoloek ezartzen duten moduan. Badugu bestelako informaziorik, Nerea? Ustezko hiltzailea hurrengo egunotan edo orduotan epaituko dute. Astelen honetan Josu Erkorekak segurtasun sailburuak presasko agerraldia egin zuen. Sailburuak azaldu zuen ertzaintza emakumearen kasuan aztertzen ari zela eta biktimak ez zuela bere burua arriskuan ikusten eta urruntze agindua kendu nahi zuela. Clara Campoamor alkarteak berriz salatu duenez indarkeria matxisten kasuetan horrelako erabakiak ondo aztertu behar direla biktima egoera zaurgarri batean egon daitekeelako. Guztiz atzekabetuta gaude, Gasteizen izandako hilketa matxista honengatik. Helarazi nahi diet nire elkartasun eta babes osoa biktimaren familiari eta lagunei, eta beste alde batetik nire kondena hilketa honengatik eta gaitzezpen irmoa indarkeria mota guztien aurrean. Aparte, epaiak ez ditu onartu De Miguelen alegazioak eta kartzelan sartzeko agindu du, hala ere erabakia oraindik ez da behin betikoa, ez da, Nerea? De Miguel auziko zigortuak behin eta berriz saiatu dira espetxeratzea atzeratzen. Momentu soilik Xavier Sánchez Robles da kartzelan sartu den bakarra. Azken hilabeteotan De Miguel Otxandiano eta Esteban zigortuek ezoiko etenaldia eskatu dute. Hala ere, aipatu duzunez, Arabako aldun ohiaren eskaerak ez du aurrera egin eta auzitegiak agindu du De Migueleren espetxeratzea.
Arabako probintzia auzitegiak Alfredo de Miguelek aurkeztutako azken indultua gaitzetzi ostean, ahaldun ohiak espetxea saiesteko azken aukera agortu zuen, ezoiko etenaldiaren eskaera. Hau da, osasun arrazoiengatik edo espetxe araudian ezarritako beste arrazoi batzuengatik espetxean ezartzea. Hauteskunde gauaren ostean eta EAJak izan zuen beherakadaren ostean, Arabako auzitegiak Alfredo de Miguelen espetxeratzea agindu du. Elena Cabrero, Francisco García Romo eta Ana Jesus Zulo eta magistratuek astelen honetan iragarri dute egindako eskaera ez dela onartuko eta espetxe zigorra bete beharko duela. Azaldu dutenez, astoramendu sozial sortu du tramak, eta gainera egotzi zizkioten delitu guztiak aintzat hartuta espetxe zigorra 2 urte baino gehiagokoa da. Orain de Miguelek 3 eguneko epea du errekurtsoa aurkezteko eta espetxeratzea gehiago atzeratzeko. Epe horren ondoren 10 baliodun egun izango ditu espetxean sartzeko, eta prozesua berak jarraitzen ez badu poliziak atxilotu egingo du. Bestalde, Aitor Esteban eta Koldo Otzandianoaren eskaerak ere aztertzeke daude, eta osasun azterketa baten zain daude. Momentu soilik Xavier Sánchez Robles, Eusko Jaurlaritzako gazteria zerbitzuaren zuzendarioia, da kartzelan sartu den bakarra. Ondo da Nerea, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, aio. Eta Araban garela Espainiako Auzitegi Gorenak Auzitegi Nazionalaren sententzia berretsi zuen aurreko astean, eta 4 urteko espetxe zigorra ezarri die Galder Barbadori eta Aitor Zelaiari. Ankerkeriari Stop plataformak prentsaurreko bat egin zuen atzo, prozesuaren anakronismoa eta krudelkeria salatzeko eta herritarrak mobilizatzera deitzeko. Igande honetan ekainaren 4an Amurrioko Zabaleko ikastetxean Barbadori eta Zelaiari elkartasuna adierazteko agerraldi masibo batera joateko deia egin die, plataformak Euskal Herri osoko norbanako eta eragile politiko, sindikal eta sozialei. Hurrengo egun eta asteetan mobilizazio gehiago antolatuko dituztela ere aurreratu zuten Gasteizen egindako agerraldian. Garai aldrebestu hauetan bada argi izpirik eta horri helduko diogu jarraian, izan ere 3 gunetan banatuko da datorren ekainaren 4an Mungian egingo den Euskal Eskola Publikoaren jaian. 30. aldia izango da urtengoa eta Jagon Eskola Publikoa lelopean egingo dute. Mungialdeko ikastetxe publikoek antolatu duten heinean, eremu horretan erabiltzen duten Jagon hitza erabili dute. Zaindu eta babestu adierazten du aditzorrek hain zuzen ere. Kameraren beste aldean dugu Lourdes Imaz, EIGeko koordinatzailea. Eguerdion, Lourdes. Eguerdion. Tira, Euskal Eskola Publikoaren jairako ezer gutxi falta da, dena prest duzu iganderako, egitarau oparoa prestatu duzu gainera? Bai, ia guztia prest dakago, ja azken kontuak izten ari gara, eta bai, uste dute programa polita prestatu dugula iganderako, ez bakarrik iganderako, ze larunbatean ere egongo da zer eginikan, larunbatean ere kontzertuak izango ditugu, beraz, gure aldetikan, egin dugu aldugun esfortzu guztiena, asteburu polita pasatzeko aukera emateko jendeari. Jendeak badu gainera aukera, ez, egitarau hori kuskuseatzeko. Eta Jagon Eskola Publikoa lelopean egingo da aurten jaia, aipatu dugu nola zaindu eta babestu adierazi gura duen Jagon hitzak berak, baina zergaitik halako leloa, Lourdes, zein da jendarteari zabaldu gura dio zuen mezua? Eskola Publikoa babestu egin behar dugula, ez, eskola
herri honek duen altxor bat dela eta babestu egin behar dugula, ez? Eta baita ere, eskola publikoa saretu egin behar dugula, ez? Komentatu duzun bezala, mundialdeko ikastetxe publikoek parte hartu dute antolakuntzan, 6 ikastetxe publiko, eta honekin eman nahi dugun mezua da, garrantzitsua dela ikastetxe publikoak elkarrekin aritzea, ez? Elkarren artean aritzea, eskola publikoen sare indartsu eta potente bat eskaintzeko herritarrei. Gainera, 30. aldia dugu honakoa, zer suposatzen du halako urte hurren borobil batek, ez dakit agian horrekin lotuta ere zerbait duzuen esku artean? Bueno, egia esan asko aldatu da, ez, eskola publikoaren jaia, ez, Lasarteko hipodromoan antolatu genuen lehen edizio horretatik, ez, orduan, tamaina txikiko jaia zen, ikastetxen jarduera bakarrik egiten genituen, eta jaia askoz gauza handiagoa bihurtu da, ez, eta, horren islada izango da igandeko programa, nik uste dute programa polita antolatu dugula, eta gainera, kointzidituko du, Mungiako Legarda eskola publikoaren 50. urte hurrenarekin, ez? Orduan, uste dute hitzordu polita dela, milaka lagun biltzeko asteburu honetan Mungian. Bai, ez, beraz, aitzakiarik ez da egun hori ospatzeko, eta horixe bukatze aldera Lurdez, zer mezu zabaldu euskal herritarrei bertaratu daitezen? Eskola publikoa babestu eta zaindu behar dugun altxor bat dela, ez? Eta igandea, urtero ekaineko lehen igandeko helburua da, eskola publikoa aldarrikatzea jai giroan, ez? Eta, Euskal Herritarrako gonbidatu nahiko genituzke, gurekin aldarrikapen hori egitea Mungian igande honetan. Bada deia herritarrei zabalduta, igandean Mungiara gerturatu daitezen hemen utzi behar dugu konexioa Lurdez, esker mila tartetxoa gurekin hartzearren eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren amaiera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Gaurkoan baldintzarik gabeko oinarrizko errenta izango dugu hizpide, Angel Elias orain plataformako kidearekin batera laster gara bueltan. Zarretan aipatu ez, baina beti danik hemen gaude, hizkuntza batek irakatsi ziola, herri bati nahi gabe. Urtez urte, zure begidara begira, egon arren beste hamaika etorriko dira, ze argi dago oso arro zaudela, denon izatearen desiraz, da sortzen hasi naiz, zure irriaz, da jantzen hasi naiz, zure ideiaz.
Bada, 12:30 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen dugu gurekin Angel Elias, baldintzare gabeko oinarrizko errenta bultzatzea xede duen orain plataformako kidea. Ondo etorri? Bale, bi esker eta egunon bai. Gurera, eta tiraz justu hauteskundeen ajearekin jarraitzen dugu hemen, zarata asko egiten dut alderdi politikoe, baina tartean badira benetako proposamenak, egingarriak direnak, eta horietako bat duzu ez duek esku artean ez. Beraz, zer baino lehen, eta sakontzen hasi baino lehen, konta iguzu, Angel, zer den baldintzarik gabeko oinarrizko errenta? Bueno, izena nolabait adierazten digunez, oinarrizko errenta suposatzen da, behar den gutxiengo dirua, gutariko bakoitzak behar diren baliabideekin kontatzeko, bere bizimodu propioa lortzeko. Eta baldintzare gabe. Horrek beste kasu askotan, ezagutzen dugu daudela baldintzak edo pobrezia egoera egon behar delako, edo oso helburu konkretuak dituztelako. Kasu honetan nolabait unibertsala izango litzake, eta kopuruaz depende. Eta da, babesteko behar diren baliabideekin kontatzeko. Gure kasuan nola zorionez badugu eskubiderik bai osasun arloan, bai hezkuntza arloan, nolabait ere gizarte zerbitzua, eta badago ere etxe bizitzari buruzko lege bat baita aldarrikatzen duela, konkretoki, iazko proposamenan, guk adirazi genuen, beratxiriun, guztion, gutariko bakoitzaren txat, egia da, 15 eta 17 urteetan zeuden personen txat zertxo gutxiago, erdia, eta 14 baino gutxiago personen txat, 120. Beraz, pentsatzen genuen dirukopu horiekin, kontuan izanik gure kasuan ditugun beste eskubide, eta guk espreski adierazten genuen kopuru horiak kompatibel zirela etxe bizitza lortzeko gaur egun ditugun diru laguntzekin. Eta, azken batean hori izango litzake nolabait konzeptua. Ez, baina orain plataforma orain gutxi sortu duzu, baina aipatzen zenuen bezala, ez, bertan zaudeten hainbat eta hainbat kidek arlo honekin ibilbide luzeagoa baduzue atzetik, hor kasurako ez, maiatzean legebiltzarrean aurkeztutako egitasmoan, baina orain zergaitik plataforma bera osatzea? Egia da, zuk esaten duzunez, baldintzari gabeko oinarrizko errenta inguruan, badaude urte askotatik erakunde desberdinak, bai nazioarte mailan, bai mundu mailan, Europa mailan, estatu mailan, baina iaz nola martxan jarri genuen eta nolabait 22.000 personak bere babesa espreso adierazi zutela, eta ikusi genuen, nahiz eta gero komentatuko dugunez, alderdi batzuk besa eman, zerbait gehiago behar zela. Eta gainera ikusi dugu oraindik gure gizartean nahiko ez ezaguna den aipatu dugun konzeptu hau, zer den baldintzari gabeko oinarrizko errenta. Orduan nolabait referente gisa pentsatzen genuela gure erantzukizuna zela jarraipen ematea iazko proposamen horri eta horregatik hartzen jarri dugun orain plataforma. Ez izan ere, iazko maiatzean, herri ekimen legegia, okerrezan aiz horre kontzeptuetan, orkestu zenuten legebiltzarrean, Elkarrekin Podemosek eta Euskal Herria Bilduk baiezko bozka eman zuten, gainerako alderdikoek ez zioten bide emangura izan, zergaitik ez, edo, zer uste duzue dagoela politikarien erabaki horien atzean? Nik uste dut, nire gure ikuspuntutik egin batian bi arrazoia direla. Bat, argi dagoela, nahiz eta baldintzari gabeko oinarrizko errenta martxan jartzea ez da gasturik, baina bai, exigitzen dira rekursoak azken batean daukagun aberastasuna beste modu batean banatzea. Beste hitzetan, fiskaletxea reforma. Eta, zergak erreforma egitea, argi dagoela ez dago bonoraterik, eta gaur egun dauden pode faktiko asko zer ikusi handia dutela. Bigarren arrazoia beste ondorioen artean bata da gaur egun daukagun lan merkatua neurri batean aldatuko lukela. Zergatik, tresna honi esker
herritar guztiok aukera izango genuke askatasun handiagoa, bai banakakoa eta bai era kolektiboan sindikatuen bidez gure interesak defendatzeko. Horren ondorioak, gaur ezagutzen ditugun hainbeste enplegu prekarioak eta bar, argi eta garbi nolabait aldatuko zuten. Edo nola ere, nahiz eta politikariek ez zioten momentu hortan argi berdea eman egitasmoari zuek 30.000 sinaduratik gorako babesarekin, eta baita ere 80 eragietik gorako babesarekin joan zineten horrek bai erakusten du, herritarren artean asmoa badela bestelakoa. Nik esan nuke argi dagoela, eta gainera, nineok orain ja retiro nago, baina hainbeste urteotan egon naiz Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bereziki esperientzia geletan klaseak ematean. Eta ematen nuen irakasgaian, aukera izaten nuen, 50, 55 urtetako baino gehiago personekin, gai honetaz, pizka bat aztertzeko eta sakontzeko. Eta hasieran oso gai, nik esango nuke, harrigarria. Baina aztertzean oso logikoa ematen zuen. Eta azken batean hori da, normalian, ondo konpontzen garenean egiten duguna, lagunen artean, familia barruan. Azken batean da, beharrei aurre egitea, gutariko bakoitza behar den minimoak, baina minimo horik ematen. Eta hori posible da alde batetik, eta gainera ondorioak izango litzateke izugarriak guztiontzat. Bai, gazteentzat bereziki, gaur egun jakindakigunez, zein gogorra den emanzipazioa lortzea, etxe bizitza bereziki duen kostia, baina baita dauden enpleguak askotan prekarioak direlako, eta kasu hori eta beste gauza asko gehiago. Orduan, gai garenean, personei hurbiltzea hau azaltzeko, eta dauden aurre iritziak, non aipatzen den, honekin bakarrik alferkeriak, alferrak izango giletek eta bar, hori lotzen garenean, argi dagoela hori gauza oso logikoa. Azken batean, esan dudanez lehen, ez da gastu bat, baizik eta daukaguna, zatiren bat guztiontzat eta honi esker, ja ez bakarri pobrezia baizik eta dauden aukerak gutariko bide propioa aukeratzeko eta egiteko. Egia da justu badela gai bat, kontrakotasuna egin handi batean lotuta badagoena ez jakintasunarekin, zegia da oinarrizko errenta unibertsalaz, ez dela hitz egiten medioetan edo heltzen zaizkigun estuetan, beraz ez jakintasun hori gainditzeak asko irabaziko luke. Eta gainera, zori txarrez, bizi izan gara iazko kanpainan, baina bai, geroago ere, zein interesa gitxi, nik esango nuke kontra batzutan daudela, hau gizartean zabaltzeko. Komunikabide ofizialetan, dauden hainbeste multinazionala komunikabideetan eta bar, argi daukate, tresna honekin galduko zutela. Eta beraz, haiek nahiago dutela da, beste gauza beti berdinak, behin eta berriro, benetan gure eguneroko bizitzetan ez dutela inolako eraginik hitz egitea, eta ez, hasieran komentatu duzunez, tresna hau posible dela, eta ez bakarri posible. Hainbeste tokietatik, berez, gaur egun gure Eliza Katolika den Papa Francisco, berak argi eta garbi horren defensor argia da, gauza bera nazio batuetan, eta bar. Baina, argi dago interes batzuen kontra suposatuko luke. Gainera, justu orain garai oso konbultzo edo zailean bizi gara, krisialdian hitzkoitzez hitz egiten dugu, eta hainbat esparrutako jende, aipatu ditugu lehen gazteak agian, baina tira, generazio ezberdinetako jendea badabilez eskatzen agintariei, zerbait egiteko izan pentsiodunak, igotzeko pentsioaren prezioa bera, eta bar, zer nolako onurak, zentzu hortan ekarriko lituzke errenta honek, ez dakitagian pobreziari lotuta hor zelako aldaketak etorra dira. Argi dagoela, konzeptuagatik, nora behar den gutxiengoa, baina behar dena gutariko gure bizimodu propioa lortzeko, pobrezia desagertzen da. Gutxinez, pobrezia materiala. Hitz egiten garen, bide materialekin gero,
jakin dakigu badago beste gara faktoriak desberdinak. Baina ekonomiko mailan pobrezia automatikoki desagertzen da. Bueno, zer suposatzen duen hau izugarria da. Eta argi dago eta aitortu behar dugu eta salatu ere, hipokritoa dela behin eta berriro pobreziaz eta bar eta kanpainetekin, eta jakindakienean badagoela tresna, segundo urrengotik da pobreziarekin amaitzeko ez egitea. Hori da nabaria. Baina badago ez ja bakarrik lehen komentatu dudan ez lan merkatuan, badago ere zer suposatzen da gutariko bakoitzaritzat gure autoestimarako ere jakitea eta gure segurtasuna gutariko bakoitza dugun urtetan zehar, eta bizitza dugun bitartean aukera daukagu evoluzionatzeko, aldatzeko eta gauza berrietan, baina beti aukerak, nolabait, sentido emateko gure bizitza. Eta, ni aitite naiz, eta lehen aite izan naiz. Eta argi dagoela, txiki-txikitatik konturatzen zara, egin nahi dute, jolastu, mugitu, ikasi, eta hori ez dugu galtzen. Beste gauza da, sarritan daukagun estresa, daukagun gauza mila, hori ez. Baina egitea da gure gustokoa, eta ez bakarrik horren truke dirua lortzen dugulako. Hori ez da egia. Bai, dirua noski behar dugula gure gizarte honetan, gure bizimodu propio lortzea, baina ez da motivazio nagusia, inor ere ez. Egin diren inkezetan, behin eta berriro aldarrikatzen da, hainbeste langile ez duela inor ere gustora egiten duten lanarekin, batez ere, sarritan, alferra ikusten dutela gizarte interesetarako. Ez gutxirako balio duela. Aparte gero, dauden lan baldintzak. Orduan, nik esango nuke, oinarrizko errenta, izugarri aldaketa positiboak ekarriko lituzkela. Eta gainera, munduzian egin diren esperientzia desberdinetan, hori argi geratu da. Alkoholismo arazoa gutxitu direla. Ez da jende alferra dagoelako. Ez, alderantziz, zu hobeto sentitzen da zarelean zure persona eta zure bizitzaz, normalean, positibo mailan gaizara bultzatzeko. Eta ez bakarrik, ahazteko eta posible da minak ez sufritzeko. Orduan, arlo guztietan egin diren esperientziak ondoriak oso positiboak eta gainera logika guztiarekin. Bai, ez, azken finean ikusi dugu, ez, pandemiatik ere antxietate datuak eta nola hasi diren eta horrekin lotutako osasun problemak, ez, zelako aleginak egin behar ditugun tranquil edo bizitzeko eta buelta ematerik badagoela. Eta gero horretaz, aparte justu azken urteetan gutxieneko soldatekin edo bizitza gutxieneko diru sarrerarekin, ez, hainbat eztabaida izan dira politika mailan edo gobernuen mailan, hala ere, ez, honi ez diote erreparatzen edo ez da aintzat hartzen ez baiela bestelako aukera batzuk, agian bueltatzen gara ez hasieran aipatzen genuen politikarien jarrera horretara. Bai, gainera interesak daudelako. Alde batetik, hipokritoa mailan, hipokresiaz, esaten dela pobreziari aurre egiten zaila, baina gero ondorioak argi eta garbi adierazten dutela pobrezian dauden pertsonak gehienak jarraitzen dutela pobrezian eta menpekotasunean. Hori da errealitatea. Baina, baldintzak, haien artean jartzen diren baldintzak da, nahi eta ez, enplegu bat eskintzea onartu behar duzula. Horrek ze suposatzen duen, hasieran komentatu duena, gaur egun daukagun lan merkatu hau, non prekaritatea izugarria den, babestea eta bermatzea. Orduan, pobreziaren kontra ipatzen da, ez da egia bukatzen dela, eta berriz egiten dela da indartzea gaur egun daukagun gizarte ezbidezko honen eredua. Orduan, tresnak erabat desberdinak diren. Eta gainera, daukagun baldintzak laguntzekin, behin eta gehiagotan egiten dira da izugarrizko buloak non gehien batean atzerritar batzuk ona datozela gure zerbitzuaz aprobetsatzeko. Eta batzutan ere gure enpleguak entzeko. Hori ez da alde batetik ergia. Baina argi dagoela da nolabait ondorio bat non ipintzen duzula baldintza batzuk zenbat denbora egon behar zela lehenago hemen olako diru laguntza kobratzeko, zein egoeran aurkeztu behar duzula, eta azken batean lortzen duela da
gure ikuspuntua aldatzea, eta ez benetan non dagoen aberastasuna, baizik eta gu baino txarrago egoeretan aurkitzen direneak, hain ea pikareska horretan dauden, eta noski egon daitezkela. Eta beste kontradizioen artean, olakoren laguntza kobratzen baduzu, bada lanian ez zaudelako, eta lanian aurkitzean behar bara galduko duzula. Hori ez da gertatzen baldintzarik gabeko oinarrizko errenta, non kompatible izango litzake diru hau eta gutariko bakoitza enpleguaren bidez edo beste modu batean lor ditzakegun onurekin. Eta ezagutzen ez duenarentzat zer nolako, aipatu dituzuen ez aparte, zer ezberdintasun nagusi ditu bizitzeko gutxieneko diru sarrerak eta baldintzarik gabeko oinarrizko errentak. Ez da nire esaterako Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan ez, lehen biziko aipatu dudana ez, bizitzeko gutxieneko diru sarrerak 30 urteko ibilbidea edo eta gehiagokoa badu hala ere ez, aipatzen genituen desberdintasunak gizartean jarraitzen dute bere horretan. Nik esango nuke argi direla, alde batetik, oinarrizko errenta guztiontzat. Bestea berriz, baldintza batzuk betetzen dutenentzat. Hemen zenbat denbora ja bizitzen direla, eta bereziki zein egoera aurkitzen diren. Beste aldetik, zu ja pobrezia egoeran aurkitu behar zarela, olako laguntzarik lortzeko. Berriz, baldintzarik gabeko oinarrizko errenta, hasieratik denok behar diren baliabide lortzen dugunez, ez da erori behar ospitalean sendatzeko. Ez ara eroritzen. Orduan, nik esango nuke, latinez esaten dela, ex ante, hau da, aurre neurria da, eta ez ja egoera txarrean aurkitzen zarenean, ea neurri batean lortzen dugun handik ero ateratzen, ero gutxinez laguntzen. Eta gero, gainera, burokrazia. Eta zu baldintzak ipintzean kontrola egin behar duzula. Eta horrek exigitzen du ere, alde batetik, personak eta gastua horretarako, zer suposatzen du, adibidez gure gizarte zerbitzuetan dauden langileak, haiek personei laguntzeko baino, bere denbora gehiena erabili behar dute, burokratiko mailan kontrolatzeko ea arauak jartzen dituzten baldintza betetzen diren ala ez. Eta azken batean, persona bat onuraduna sarritan erruduna sentitzen da. Eta pizka batean ematen du mesfidantza dagoela bere personarekin eta bere autoestimarekin. Berriz, baldintzarik gabeko oinarrizko errenta guztiok izango genukenez, berdintasuna. Eta gainera makroekonomiko mailan, izugarrizko tresna den, gaur egun dauden desberdintasun ekonomikoak, persona gitxi batzuk eta gehienon artean, neurri batean gutxienez, hurbiltzeko eta ez amaitzeko, baina horren kontra joateko. Aipatzen genuen lehen ez nola baden egingarria eta esan duzu nola badiren hainbat eta hainbat adibide edo eta ez frogatu diren hainbat leku hor gertukoenen agian badugu ez nola Generalitateak proba moduan abiatu zuen adibidea horri begira ez zer erakutsi du froga horrek? Orain arte ez da posible martxan jartzen. Egia da, azken bi urteotan Generalitat gobernuak hasiera batean LARCUB eta Esquerra Republicana lortu zuten ituna baten bidez eta gero baita los komuns ados jarri zirela, baina azken batean joan den abenduan behar zen hango Generalitateko legebiltzarra aurrekontuak justo honetarako zegoen diru kopurua egon zen beste alderdien Partido Popularra, Partido Socialista eta barriko emiendak eta justo diru kopuru hori ezen atera. Edo nola, bi urte hauetan, eta dago konpromisoa Esquerra Republicana gaur egun gobernuan dagoela jarraitzeko, lortu dutena gehien batean komunikabide mailan eta haiek egin duten lana hainbeste gizarte sektorekin, hau neurri batean zabaltzeko. Eta argi dagoena da oso jarre positiba lortu dutela
hango personengan. Sentido horretan, nik esango nuke beti esperientzia piloto mugatuak direla. Eta dutenik ikuspuntutik balio nagusia da, dela forma bat, modu bat, persona arruntei, gizartean gaudenoi, hurbiltzeko eta adierazteko benetan posible dela eta positiboa dela. Hori da, nire ustez, baina beste aldetik, nik pentsatzen du gauza batzuk, argia direnean, positiboa direnean, ez dira frogak egin behar. Baina, zoritxarrez, nola tresna honek suposatuko luken izugarrizko aldaketak eta kasu honetan gaur dauden interes ekonomiko batzuen kontrakoak, oraindik borroka honetan gaude, eta nik esango nuke, sentido honetan, tresna da, ez da politika osoa, baina duen gaitasuna eragin handiak lortzeko. Bizitza, arroa, bai banakako bizitzan, bai gizarte bizitzan, kultur mailan eta bara. Sentidu horretan nik uste dut gizarte mailan, gero eta konstientiagoa garenaz behar dugula beste ereduak, tresna hau gero eta garrantzi handiagoa lortuko duela. Ez, baina Kataluniakoa aipatuta, ez, baina urrutiago begira ere, Europa bertan ez, badira beste hainbat adibide, ez dakit hor azpimarratzeko baten bat edo nabarmenduko zenuke baten bat baden? Nik esango nuke gehien batean mundu mailan, ez bakarrik Europan ja daramago urteak, non argi ikusi dute, adibidez, Europa batasunean, izugarrizko arazoa dela gaur sufritzen dugun aberastasuen desberdintasuna. Eta hori ez bakarrik eta zuzenean egoera pobrezian aurkitzen direntza, baizik eta gizarte baterako izugarrizko kalteak ekartzen duelako. Baina batera mundu mailan ikusi da ez da bakarrik, hau da tresna hasieran esan dudanez. Familiar egiten duguneaz, behar batean gaudenean, biltzen gara eta ea guztion artean nola gai garen irtenbidea lortzeko. Edo gutariko bat egoera zai batean aurkitzen denean, saiatzen gara laguntzen. Hau da, azken batean egin duguna, osasun arloan, hezkuntza arloan, gizarte zerbitzu arloan, etxe bizitza asmoa dago egiteko eta legeak holan exigitzen du. Eta azken adibidea da gure artean, nolabait, seme-alabari gehiago lortzen badira, badakigu aurtengo urtarriaren batetik, ja dago, edonorentzat bereiztu gabe zein egoera ekonomiko daukan, lehen bai zeuden, baina ekonomiko ahuletan zeuden personentzat, baina gaur egun ja unibertsala. Bakarrik, baldin eta 3 urte arte daukazu seme-alabarik. Orduan, nik uste dut hori gero eta argiago ikusten dela izugarrizko aldeak dituela eta gainera erabar logikoa da. Tiraztan genezake neurri iraultzaile bat ere badela, ez, eta ongizate estatu sendo bat eraikitzeko oinarria badela, hor jende asko ziturrenik izango duda ez nola finantzatu daitekeen, edo ez, diru hori nondik bideratuko litzateke? Eta horri buruz, egia da, hasieran esaten duzuna, guk iazko proposamena gutariko bakoitzak hilero €9. Eta hori, zer suposatzen da? Kontuan izan behar dugu, alde batetik, ez dira kompatibleak, kontributiboak ez diren prestazioak, etxe bizitza alde batera utzita. Horik, etxe bizitza eskubidea beretan gauzatu arte, kompatible ikusten dugu. Baina beste guztiak, kontributibo ez direnak desagertzen dira zergaitik. Nola bai, arrazoi helburua berdina zelako, eta ja, oinarrizko rentarekin lortzen da. Baina ari berez, kontributiboa direna, erretiro prestazioa. Hainbeste urte kotizatu dugu, eta nik unionetan rupitzen nahi zenen moduaz, oinarrizko renta izango bagenu, nik gaur egun kobratzen dudan pensioia, gehi oinarrizko renta. Eta enplegu batean egongo banintz, lortuko nuke soldata eta oinarrizko renta. Eta azken batean, argi dagoela, izugarrizko ondorioak, baina aberastasun handiago sortuko genukela
Eta beste aldetik, aipatu behar dugu, gastua ez dela. Zer esan nahi du honekin. Bai behar den dirua guztion artean, adibidez, €9 kopurua hilero banatzeko, baina daukago aberastasuna. Eta non dator aberastasuna? Denok dakigu alde batetik, hainbeste enpresak eta gure komunitatean, adibidez, gure erkidegoan, Europan media baino askoz gutxiago kotizatzen dira, zergak ordaintzen dira enpresak. Han dago, ja, erreferentziala. Datuk asko daudela, orain dela urte bat eta erdi, Julen Boyainek bere tesia egin zuen gai honetaz. Bera da, gai honetaz daramala urteak lanean, liburu batzuk idatzi dituela, eta gaur egun, bere momentuan Elkarrekin Podemos rebeltziadikidea izan zen, eta orain Mondragon Unibertsitateko ekonomia irakasle da. Bere tesia zen, ea gure erkidegoan posibleren finantziatzea. Eta argi eta garbi baietz. Egia da, zerga eredua aldatu behar dela, gehien dutenek gutxi gora bera, esan aldugu, gutariko 80% gehien kobratzen duguna, gutxien kobratzen dugunok, irabaziko genuko onerezko rentarekin. 10% galduko lukela, diru gehien duten 10% hori, gehiago, nahiz eta haiek ere onerezko renta jaso, baina bere zergak handiagoak izango lirateke, beraz, galduko zute. Eta 10 eta 20 artean zerbait galduko zute, baina gitzi. Azken batean da banaketa. Da tresna bat banaketa, baina posible, erabat posible, eta oso garrantzitsua da, hau ez da desagertzen den, egin dugunez deken zen jaia, eta galdu dugu geneukan diru. Ez, daukagun dirua jarretzen da, baina ez gaur dauden tokitan, baizik eta guztion artean. Baina, orain dela gutxire solasaldia prestatu zenuten, egin zenuten ez, baldintzari gabeko oinarrizko errentak zer nolako etorkizuna duen ez, eta horren baitan hitz egiten ez, gurera begira ez, aipatzen zenuen hemen zer nolako aukera dauden, ez dakit etorkizun hurbil batean, zer panorama izan dezakegu? Bueno, nik beti historian irakurtzen du prozesu moduan, hau da, sarritan, holan garelako, behar dugula datak, behar dugula izenak, baina nahiz eta data eta buruak eta izena jarri, historian zehar gertatzen diren, beti edozein gauza aztertzen dugunean, azpian prozesu bat egon da. Eta sentio horretan, nik uste dut, oinarrizko renta begiratzen badugu azken urteotan, lortzen ari denara nik uste dut balio gehiena daukana. Poliki bada ere, gero eta ezagunagoa izan. Eta argi dagoela, nik unetik egun konbentzituta nago, hau, behin ezagutu eta gero, konbentzitzen gaituela. Beraz, erabat, nik esango nuke positiboa ikusten dut etorkizunua, nik berez izaten naiz nahiko baikorra, eta egia da, gure artean ere, orain dela 2 aste, zuk aipatu duzu mai inguru horretan, nik aukera izan nuen mailan zuden kideekin, bai EH Bilduko Gasteizek dagoen legebiltzarkide bat baita Elkarrekin Podemos bere ejekutiba eta giza eskubide arduraduna, eta baita Kataluniatik etorri ziren Laskup ordezkari batekin, eta aztertu zirenean aldeko kontrakoak eta erabat aldekoak. Naiz eta batzutan haiek esan, oraindik ez da erabat eztabaidatua, ez da honen inguruan, baina haiek argi eta garbi ikusten zuten, ez nik esaten nuelako, nik aldetzen nien, zure papera egiten nuen, eta haiek erantzutean nabaria zen, tresna hau oso positibo eran aurkezten zutela. Beraz, nik uste dut hemen behar dugula da denbora, nik esango nuk ere batzutan jendearengan hain ezaguna denez, eta bapatean esatea, zer gertatuko zen beratxiroen hilero kobratuko bagenu, utariko bakoitza.
nik esango nuke pizka bat beldurra dagoela ere, pizka bat ridikuloa agertzeko beste komunikabide askota. Eta, karo, oso horreza da, titular batean ezatea, hau dira lunatikoak, ez dakiz zer, eta nola aukerarik ez izute ematen, hau azaltzeko, eta ez dute inolako interesik benetan ezagutzeko, dago arrisku hori. Orduan, senti horretan nik uste dut gure gizartean, gero eta zabalagoa eta ezagunagoa den, gero eta hurbilago izango garela etorkizun hurbil batean, tresna honekin kontatzeko. Eta zenbat aldiz errepikatzen den aldaketa handiak ez, herritarren eskutik dato zela, beraz hau bada ez, horren adibidea izan daitekena, eta zentzurretan bukatzeko Angel plataformatik ez, da aipatzen zenuenari tiraka ez, zer duzu orain esku artean? Bueno, egia esateko, orain dela 2 aste martxan jarri gara publiko mailan, eta guk, apaltasunez. Nik uste dut, lortu nahi duguna da, pizka bat transmititu eta kontagiatu, hainbeste, iaz, aipatu duzu, 80 erakunde, herritarrak nolabait, bere babesa eta atxikimendua eman zigutela, baina nik uste dut, oraindik posibilitate daudela, gutariko bakoitzea inguruan ditugun personekin konpartitzeko. Eta nik uste dut hori da gehien batean behar duguna. Komunikabide batzutan, eta kasuretan eskartu behar dezuegu emandako aukera hau, eta baita zuzenean inguruan ditugun personekin, eta transmititzea batzutan pentsatzen dugunean beti heltzen direlako berriak txarrak direnak, egia da, horiek dira, baina dugun gaitasuna eta ditugun aukerak gauzak aldatzeko, eta bereziki, nik orain dela urte bat amaitu genuen Euskal Herriko Unibertsitatean ikerkuntza bat gazteen artean galditzen, ea haiek zer pentsatzen zuten bere gaurko errealitatea eta etorkizunean, eta zein neurrian baldintzarik gabeko oinarrizko errenta positibo izango ditzake, eta argi eta garbi baietz. Orduan nik uste dut ere, datozen belaunaldi berriak, behar barak ere, errezagoak ulertzen dutela, eta bat datozela tresna honekin kontatu behar dugula. Hementxe irekita ez, transmisio horretarako beste bide bat, eskerrik asko Angel Elias gaur gurekin izatearren, eta orain jarrian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Kaixo, Iker naiz, STR taldekoa. Galdu ez baduzu gure single berria gabiz aurkezten, eta gonbidatzen zaituztet bizi musika saioa ikustera Hamaika Telebistan, bertan ikusi ahal izango zuen gure bideoklipa. Eta besterik gabe, espero dut zuen gustokoa izatea. Aio. Baina ordinegi irentziz pasa izan ditu egunak zuet zaudenetik enaizoitu faltan zaitut ahulez jantzen auterriz dena hortitzeki denbora galtze utxonetan ezkatu nahi ziaberdintzak kezkabarik biluzten hasita nahi zertarako pauso bat atzera denen ahotan zazpetizu zugabetzegora zer aukeran sekula enukela zer lortu zertarako pauso bat atzera sekula enukela zer lortu Una rotación
Esaten zidaten da mutuko nintzela ni ez maitatzearen. Da orain ez dut besterik egiten, ni ez izateak izorratuko ninduke. Ordu bata pasata heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, horretarako hemen ditut albo banatan Maialen Ferreira eta Carlos Renedo, ondo etorri. Eguerdian. Eta tira ez, bai gai nagusi moduan hauteskundeak izango ditugula, baina hori baino lehen beste aipamen bat egin gura dugu izan ere, tira ez, jaso genuen Euskal Herriko bigarren hilketa matxistaren berria eta horren atzetik beste hainbeste informazioa iritsi zaizkigu eta nola tartean ez, ertzaintzak urtarriletik zekien emakumearen bikotekide ohiak urruntzea agindua ez, urratzen zebilela, horretaz aparte ere ez, nola Kataluniako auzitegitik ere ez, bestelako protokolo batzuk martzan zeuduela eta tira ez, gizonezko hori ez da atxilotua izan, protokoloak beraz ez du funtzionatu, ez dakit nola esan, eta atzo entzuten genuen, Erkoreka bera honetaz hitz egiten, adierazpen hauek egiten, eta beraz porrot baten erakusle. Eta gainera, ni Erkorekaren agerraldia jarraitu nagoen, eta lotzaz, eta zerreaz. Zeberak esaten zauen, ematen zauen, emakumearen erru zala dana, azkenean, ertzaintzak pasekien, urtarrietik urruntze agindua zauela eta urruntze agindua hori ez dutela betetzen. Erkorekaren aitzakia eta ertzaintzaren aitzakia da emakumeak nahi zauela urruntze agindu hori ez betetzea. Bera nahi zauela gizon horrekin egon eta holan zan izen faltsu bat erabiltzen zauen, hotel horretan egoteko. Eta birritan ertzaintzak emakumeari elkarrizketatu zion. Birritan emakumeak azaltzen zauen ez zauekola arriskurik edo arrisku hori ez zuela somatzen eta urrutitze agindu hori desegin egin nahi zuela. Baina Erkorekak atzo esan zuen ez zauekola daturik ea zenbat alditan ertzaintzak gizon hori, orain hilketa hau egin edo supuestamente egin duenarekin, zenbat alditan elkartu dan, berari investigazio bat ireki zaio, ez, zergaitik ez da pertsona hori bastakit, bai detenitu edo, bai zergaitik ez da hartu urrutitze agindu hori ez betetze harrean, ez, eta niri, tristura handiz jasotzen dut, bai ertzaintzatik eta bai segurtasun sailetik etortzen den albiste guztiak, ze hau jakina ezin da ezin, ez dut protokolorik. Egia da emakume horrek nahi bat zaukola, ez? Baina badaz bi instituzio, edo, igual 3, ez? Dau alde batetik Torremolinoseko juzgatua, beste aldetik Polizia Nazionala eta gero bai ertzaintzak, somatzen zauela hemen arrisku bat. Hortaz, ezin da, instituzio horiek ezin dute emakume horrengan babes bat sortu, naiz eta emakume hori ez nahi babes hori. Ze azkenean esaten dute, eski emakume bat babeste, eurak ez nahi badau babes hori oso zaila da. Hori izan zauen atzo Erkoreka. Ze da, lehenengo aldiz, biktima bat ez dozula salbatzen edo saiatzen babesten. Oso unkituta gainera, eski azkenean oso albiste txarra da. Bai ez, eta esan duzunaren aritik ez galdetzen ziotenean zergaitik ez da atxilotuta edo tira ez, zergaitik ez dira bezalako neurriak hartuta ez dakit erantzutea segurtasun sailburuak asko esaten du ere. Nik uste dut Erkorekaren adierazpenekin hiru ondorio, lehenengoa da prestatzea agerraldi bat, eta adibidez lehenengoa ez, galdera logikoa kazetari batek egingo duena da, zergatik ez da aplikatu protokoloa eta erantzutena ez dakit, badaukat diskurtso bat
biktimari begira, baina ez daukat diskurtso bat nire ardurari begira dela, nire nahi zonen arduradune nagusia, orduan, ja prestatzea gerraldia holan, nahiko kezkagarria. Bigarren ondorioa, Maialenek esan duena, da, adierazpen horietan biktimaren lepoan ustea ardura. Ez dut ere bai dela, biktimizatzea eta ez dut hori oso arriskutsua dela. Eta hirugarren ondorio nagusia da, ere Maialenek esan duena, berez, daukagun protokoloak ez du funtzionatu. Orduan, arazoa, badago horretan, nintzote sartzea hori, ez, Maialenek esan duena, segurazki ez da izango lehenengo kasua, ez da izan lehenengo kasua eta ez da izango azkena. Orduan, baldimago protokolo bat ez bada aplikatu, edo aplikatu bada utxe egin badu, hor jarri behar diren arak, eta uste dut Erkorekak ez zuela hartu ardura hori bere gain, edo ez zuen egin da salketa hori, daukau arazo bat. Orduan nik hortik jongo nintzatek, eta gero bilgune feministak esan zuena. Oraindik behar da formakuntza bai hezkuntzan, baina baita ere arlo profesionalean, eta hau hemen behin baino behetan esan dugu. Hainbat sektore profesionaletan, judikaturak esan zuen bere momentuan, segurazki ertzaintzak bezakit, baina ez dute beharrezkoa ikusten formakuntza horren inguruan. Eta uste dut horde dakagula arazo bat. Beste arlo batzuetan, zuhiltzaiek argi izan dute, orain ibili behar direnean, pertsona batzuekin, batez ere ekiditzeko suizioak eta horrela, behar dutela formakuntza, eta holan eskatzen dute, eta zikitzen dute. Baina, hainbat erloetan, nola egingo dugu aurre lakra honi ez badugu jasotzen formakuntzan. Baina, baita ere, medio kaseta, guztiok behar dugu formakuntza. Eta hori zute bilgunak asmatu zuela esaten, goaz onartzera daukagune gabezia, goaz onartzea protokoloak ez duela funtzionatu eta goaz aurre egitera hau ez errepikatzeko. Gainera, justu ez, hauteskundeen testu inguru honetan, ez dakit, adibidez, aldundietako hauteskundeak ere izan direla, horre ere badago eskumenik, ez, eta zer gutxi entzut edo ze gutxi entzun ditugun, ez, politikariak honetaz hitz egiten, entzun genuen Orioko hilketa gertatu zenan, ez, EAJ kasu honetan olako erabilpena egin zuen, gainera hor Urkulluk eman zuen albistea, ez, eta ez kasu honetan bezala, edo egin marko zeken bezala Erkorekaren ahotik jaso, eta ez, horrek ere ardura bat bai jartzen du mai gainean. Hori da, ez, kanpaina barruan azaldu zuen, eta alakoak, bilketa matxista izan ditugu, eta egia da, protokolo honek pertsonak dituela. Orduan, zeo zer egin beharko dute, ez? Eta, bai, Carlosek esan dagoen moduan, azkenean, emakumeari leporatzen zaio horrelako gauzak, eta egia da, imaginau, emakume bat violentzia hori jasatzen ari duena, nire ustez, eta hau, bai, latza da, askotan ez daki zer sentitzen dagoen. Ze violentzia matxista ez da beti gertatzen dana edo egunerokoan gertatzen dana, baizik eta ziklikoa da. Hau da, oso egun onak izan dezakezu erasotzaile batekin, maite duzun erasotzaile batekin, baina horrek ez ditu kentzen gero etortzen dien violentziak, ez? Eta behar bada ertzaintzak emakume honi konkretuki elkarrizketatu zion egunean, behar bada egun hona pasa zauen. Eta behar bada igual ertzaintza horiek ez zekiten edo ez daukie estrategiarik edo ez daukie modurik detektatzeko pertsona hori zer nolako violentzia jasatzen ari dan. Ze emakume horrek behar bada oso ondo egiten dau bere papela. Bai, berarekin dago, oso ondo nago, oso posik nago, ezke familixan artean, bai, ez dugu somatzen violentzia dagoela. Orduan, oso garrantzitsua da ertzaintzak eta bai, edozein profesionalak jakitzea edo informazio eukitzea honi buruz. Eta jakitzen detektatzea behar bada, bi agente elkarrizketa hori egiten badute, behar bada igual psikologo bat behar da. Edo soziologo bat, edo pertsona aditu bat, non violentzia hori detekta dezake eta berarekin, konfiantza irabazi hori aitortzeko. Eta esan ez, bai, gaur ondo nago, baina atzo hipoitu ninduen. Edo fansan aztean, edo berdin zait, onjala urte bat. Eta behar bada, arrisku hori ez da somatzen, eta gure egunerokoan dago, eta normalizatu dugu. Eta azkenean, diskurtso honek, bai, esan ez, violentzia matxistarekin bukatu behar dugula, eta era normalizatu batean, bai, diskurtso politikoetan sartzea, edo kanpaina baten barruan sartzea, eraso asko dauko, azkenean normalizatzen ari gara olako violentziak.
Eta Araban gaudela eta hauteskundeak aipatuta gaitza aldatuta justu ez, Arabako provintzia auzitegiak ez ditu onartu De Miguelen helegiteak, kartzelan sartzeko agindu du, egia da oraindik ere ez dela behin betikoa, helegitak sartu daitezkela hor, baina ez, hau bada beste ez, hauteskundeak baino lehen galdetzen genuen ez, ikusiko genuen De Miguel kartzelan sartzen ez, azkenan hauteskundeak bukatuta iritsi da, oraingoz azken epai hau, ez da nola erreparatzen diozuen afera horri. Plazoena oso bitxia da, egia nik bai irakurri dut ez, badirudi ematen du dagoela, pentsatuta ez, gertatzeko. Nik espero dut ere abokatuen aldetik, juridiko kile plazoekin jokatuko dute, eta ez egotea ere olako, izatea zozer fortuito edo ondo bilatuta abokatuen aldetik. Baina, nik hortik aratago jungurintzateke ere bai, pentsatzera, azkenean ere eta kanpainan ere sartu da gaia. Herri honetan normalizatu da dago edo eskumaren inguruan eta EAJaren alderdiaren inguruan badagoela sare klientelar bat ere bai. Eta hori dago oso zabalduta eta kanpainan ere aipatu da, ematen du baldin badako aso alderdiaren karneta lortu aldituzula lan batzuk edo ope batzuetan ere bentajak, asko itzen ginda fontaneroen inguruan, onartu behar duguna da, Euskal Jendartean bai, eskumako alderdien inguruan, beste leku, ikusi dugun Ebrotik bera ikusi dugun moduan, badagoela korrupzio bat, nire ustez zoritxarrez nahiko normalizatua. Eta nik ere ez nun espero, De Miguel sartuta espetxean ostialean, nire ustez ez zuen izango eragin handirik hauteskundeko emaitzetan. Uste dut, dagoela zabalduta, dela lakra bat, hor daukagu. Igual kasu batzuetan, Alonsotegi kasuan, daudela 3 alkate, zen nahi dut, Alonsotegi kasua, orain EAJ kaldu du gobernua, baina, eske egoera da oso potentea. Orduan nik horrekin, ez dakit jolasu duten plazoekin, igual bai, igual ez, baina nire kezka bai da, jendartean dagoela oso onartuta korrupzio hau, eta nik ere ikanean ikusi nun berriro, ni nagoela maietan parte hartzen eta horrela, eta argi dago alderdi batzuen inguruan mugitzen den jendea edo dagoena horre, espero du bero gero, basari batzuk jasotzea, ez dakit lananen bitartez, diruan bitartez, eta hori, entzufismaren bitartez, eta hori dago, antelatzen bagara kalera galdetzen badu, jendeak ere onartzen du. Bai, ez, oitu gara Alban. Nire ustez nagusiak eutxu dira, baina gazteok geroz eta gehiago kontuan hartzen dugu korrupzioa, eta hor dago aldaketa nire ustez, ez? Nire gurasoen edadekua edo nagusiagoak betik esaten dute, edo behintzat entzun izan hoi dut korrupzioa alderdi guztiak dutela, ez? Baina hemen nire ustez De Miguelen kasua justo orain bebai ataratzea zer esan nahi dauko, ez? Eta azkenean ikusi da, zuk esan dazu moduan, ez? Alonsotegin, baina bebai Hondarribin, Montairen kasua, korrupzio kasua horre egonda dala, ez? Nire ustez, korrupzioa EAJaren pertsonei, edo kidei eta baita boskatzen dituzten pertsonei, eragin dauena da boskatzera esfatea. Adibidez, Arrasaten gertatu dana, EH Bilduk irabazi dau, baina behar bada ez, boto asko bereganatu duelako, baizik eta 200 bat boto gehiago irabazi ditu, baizik eta 1000 pertsona ez dielako fan EAJare boskatzera. Hau da, EAJak 1000 boto galdu inditu eta beste lurratetan ikusten badugu, abstentzioa gehien bat EAJari kaltetu dio, ez? Eta azkenean, nire ustez, behar bada, bai korrupzioa eta bai gestioa, beste erabateko, azkenean badakigun municipaltasunak zer daukoen eta da tokiko politikak edo erabakiak asko mintzen dute justo gobernuan dagoen alderdiari. Eta nire ustez hori gauzak kaltetu dio EAJari eta garrantzitsua izango dela hemendik aurrera ze gazteoi korrupzioa asko, nire ustez garrantzia handia ematen dut zeu.
Gainera, justu, epai hauek edo zer nolako harremana izan dezaketen honekin, egia da ikusita CAJak zer nolako kanpaina egin duen, ez da gero ikusi dugun ez zaiola ondo atera, eta horretaz aparte ere ez, Espainiatik Euskal Herrira begin nolako kanpaina egin den, aipatzea ere justu Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren epaiak, hauteskundeak baino 2 egun lehenago ere iritsi zirela, ez horrez dakite zer nolako harremana egon daiteken ere, baina bada beste aldea. Alde bat, pentsatzeko, benetan batzuk bai manejatzen dituzela plazo judizialak. Oso logikoa ez da, egon bartzenean banaketa bat, baina, beti ez da kasali, nik uste dut ere hori erabiltzen dela, eta, gainera Galder eta Aitorren kasuan, aipatu behar da, kasu honetan, bai dela, ertzaintzatik abiatutako ikerketa bat edo prozesu judizial bat, eta nik uste dole bai, normalean zelako erasoak etortzen dira estatutik, eta kasu honetan hori sokaldatu da ertzean, erkidegoan, eta hor arduradun politikoak badakigu ere nortzuk diren. Eta, zoritzarrez, ez da kasualitatea segurazki izatea hauteskunde honetan, batzuk jarri dutelako fokoa etengabe iraganean, eta hori egin dute apostua. Nik ere esan dut hemen 11an nire ustez nahiko arriskutsua da erabiltzea lehendakari ere erabiltzen moduan hori egiteko. Hilabete batzuk barru etorriko dira besatu eskunde batzuk eta nik uste lehendakariaren figura ez dela erabili behar horretarako. Ortuzarren figura erre dute nire ustez horretan. Nik uste gero eta gehiago eta igandean somatu nun ere adierazpenak egin zituenean inguruan eta horrela jendeak bai egin duen, jokatu duen papera izan dela oso ayusista, madrilero, trumpista, uste dut ere horri ekarri duela eta zaila esango dela. Eta, Galder eta Aitorrekin, geratzen zaiguna da babestea eta salatzea eta laiztere egongo dira deialdiak. Eta, segurazki hor ez da izango den Miguel moduko kasuan, iragarrita, lusatu, indultoa eta bar, hor arriskoa da berehala atxiloketa gindu bat egotea eta espetxeratzea, nahiz eta, oraindik badago ibilbide. Orduan, herri babesarekin, ez dago besterik. Batzuk edakat herri babesa, beste botere batzuk babesa. Bai ez, behintzat justu hauteskunde hauetan ez, herritarrek Euskal Herrian orokorrean erakutsi dutena izan da, halako ez babesak indarra galtzen ari duela eta EAJ ere konturatu egingo zen esaterako. Bai, behintzat hori daukogu, ez? Eta hori sumatzu du, herriak aldaketa bat nahi dau. Eta aldaketa hori, ikusi izan igandean, ez? Eta orain gauzia da, zelan lortu aldaketa hori, ze badaz agintari batzuk, non argi esan dute, ez dutela nahi, adibidez Bilduk irabazi dituen udalerrietan agintzea, ez? Eta hori ekiditzeko saiatuko dira. Baina, behintzat, kanpaina zikin honek lortu ez duena da, adibidez, galdaka honez. Naiz eta gogoratzen duzu, kanpainako lehenengo astea, memoria historiakoaren web orrialdearen zer egon zan, zer nolako polemika. Eta hala ere, Bilduk 3 zinegotzi gehiago lortu ditu, ez? Azkenean, saiatuko dira eta oraingo kanpainan bai, Madrilera begira eta Espainia mailara begira, saiatuko dira olako kanpaina zikinak ataratzen, baina behintzat Euskal Herrian, behintzat eaen, gero Nafarroa beste kontu bada, ez? Baina behintzat, erakutsi dute indar bat dagoela eta aldaketa nahia dagoela, eta hori nire ustez EAJari mina asko eman dutza, zezagun espero. Eta orain justu ez, Espainiako gorteen hauteskundak aipatu dituzula, nola jaso zenuten atzo Pedro Sánchezen berria? Ni lehen komentu dugu, ni maialen baino beto, zuentzat lan gehiago izango da berriro. Ni egia esan, aitortu behar du nire gaua oso luzea izan zela egaldean, eta atzogo izan, ikusten dudan bideoa, hasieran pentsatu duen fake bat zela, zela como broma bat, benetan pentsatzen duen norbaitek egin du bideo. Norbako denbora aztenengo izan egiteko olako bideo bat, ziria sartzeko. Eta gero ja benetan esan duen,
bueno, oso inteligentea, nire ustez bere aldetik, zintzoki, ez dakit gero egia da, depende jendea batzuk aserretu dira, beste batzuk, bueno, normala denez, baina PSOEren aldetik eta Pedro Sánchez aldetik nire ustez oso inteligentea, alde batetik baldintzatzeko autonomia elkidigo, bueno, egia da gaina gertu behar duela, nik iganden egauen izan duen argazki bat oso lokala, eta gero aztelen goizean, ikusi nitunean, estatuko emaitzak aldatu zen eraban nire marko mentala, eta ez dut, alde batetik ekiditzeko ere bai patu batzuk, edo baldintzatzeko ere bai, Vox eta PP-en arteko patu batzuk, baldintzatzeko eskerreko, Sumar eta Podemos mundu horren ere behar, normalean plazoak, berritu zen plazoak egiteko zerrendak eta eztabaida batzuk dauzkatela hor pendiente hori ere bai baldintzatzeko, boska utila beregnatzeko, abstentzioa igoko da eta nik uste kasu honetan orain igandean egonda boska asko oso bizerala Vox eta PPren aldekoa edo PSOEak ez du asko galdu, orduan daudela elementu asko nire ustez PSOEren aldekoak izango dielak holan planteatuta galiente. Eta gero, aguantatzea 6 hilabete sortzen badia ja gobernu autonomikoak, udal gobernok eta horrela, egurra jasotzen, igual, bueno, da dagoena. Aipatzen zenuen argazki hori zer esanguratsua Espainiar estatuko mapa hori ikustea, eta tira Pedro Sánchezek berak atzo ere onartzen zuen porrota edo behintzat izan dituen emaitza txarrak, eta onatxe uztailaren 23an hauteskundeak ditugu berriro. Bai, hori da 750.000 boto gutxiago ditu gaur, igandean, PSOEk PP baino. Nire ustez hemen estrategia bat dago, eta Madrilen, udal hauteskundeetan behar bada, Mas Madrid botatzen duten hainbat pertsonek, hainbat herritarrek, behar bada hauteskunde honetan, generaletan PSOE edo behintzat Podemos edo ezkerreko alderdi batzuei boskatuko die. Eta boto horiek bere ganatzeko, garrantzitsuena nire ustez da Sumar eta Podemos elkarrekin joatea. 10 egon dituzte euren desberdintasunak alde batera uzteko eta elkarrekin joateko, eta komeni da, eta eurek badakite komeni zaiela. Udan egitea hauteskunde batzuk abstentzio hori asko laguntzen dio, azkenean jentia ez da hain inplikauta, eta hori ikusi da oingo hauteskundetan, ez? Baina behar bada baliteke ezkerreko hainbat pertsonek euskumaren edo estrema eskuma edo estrema derecha Voxen beldur izatea eta horren kontra boskatzea. Naiz eta igual PSOE edo Podemos ez maitatu edo ez egon oso ados euren politikekin, baina bai PP eta Vox gobernu baten ez egoteko ez. Gainera, justu Espainian behintzat munduen ari zenan haien hitz egiten PP nola gailendu zaion, hainbat eta hainbat tokitan fokua bere ganatu du, bera jarri da erdigunean, hauteskundea deitzen ditut, eta beraz, orain egia da, hori, hitz egiten gabiltzala, Pedro Sánchezaz, eta PPek izan dituen emaitzez eta barrez, eta egia da tira gainera, orain hainbeste paktu eta barren esperoan garela, eragina ere izan dezakela, eta eztabaida horiek, edo bintzat foku hori ere apaldu egin duela. Ekainaren 17 osatuko dira udalak, eta igandeko hauteskundetako emaitzak ikusi ondoren udaletan gobernatzeko aukera ezberdinak sortzen dira han eta hemen, egia da justu Hego Euskal Herrian PPek ere hartu duela, esparru bat, azken 4 urtetan izan ez duena, eta badela giltza hainbat eta hainbat lekutan, hauen artean agian badugu Gasteiz bera izan daitekena, Donostia ezparkatu Gipuzkoako batzar nagusietan baita ere, Durangon izan liteke, baina hasteko Arabara begira jarriko gara, izan ere badugu kameraren bestaldean Iñaki Iriondo garako kazetaria, horixe, Arabara begira hauteskunden analisia egiteko, eguerdion. Eguerdion.
Tira ez, hasteko Gasteiza begira jarriko gara Iñaki, izan ere Euskal Herria Bildu suertatu da Gasteizen aukerarik eta bozkatuena, hala ere gobernua osatzeko aukera ezberdinak agertzen dira Arabako hiriburuan. Zer nolako argazkia utzi dute hauteskunde hauek, ez aipatzen gebiltza nola PP-ren esku egon daiteke ala ez dakite Espainiako hauteskundeek zer nolako eragina izan dezaketen negoziaketa hauetan? Galdera asko dira, ez? Gasteizen gertatzen dena da, joan zen igandean, 12 auzotan irabazi zuela EH Bildu, 7 auzotan PSE, 6 auzotan PP eta auzo bakarrean PNV. EAJak erabaki bat hartu zuen urte hasieran, alde batetik orain alkatea den Gorka Urtaran kentzea eta beste pertsona bat ipintzea. Esaten zuten, inkesten arabera Gorka Urtaran zegoela ondo, eta erabaki zuten behartit hartu hartaba ipintzea, eta horren eragina argi ikusi da, ez? Laugarrenak gelditu dira. Horrek zezabaltzen du orain, Pepek esan du bere bozkak emango ditula Rocío Vitero alkatesa ez izateko, utzi du ere alde batetik negoziatu behar duela, baina hori argi dago. Orain erabakia da, PSek bere hautagaia alkatezarako egunean agertzen duen ala ez, eta EAJak zer egiten duen. Gogoratu behar dugu, 2015an zer gertatu zen, ez? Maroto kentzeko EH Bilduk bigarrena izanik, Gorka Urtarani eman zion bozka alkatizateko, 3. indarra izanez. Orain ikusiko dugu, bai EAJ eta bai PSE kapaz diren Marotoren ekipoan zegoen pertsona batekin apoiatzea EH Bilduri lehen postu hori kentzeko. Eta arazo bat daukatze, ez daituzte eta ondo entzuten. Orain ondo entzuten gaituzu? Orain bai. Tira bai, ez, eta aipatzen zenuenaren aritik egia da, hemen lehenago esan dugula nola PPek baduen edo izan dezakeen ez, giltza hainbatokitan Gasteizkazu, baina tira ez, PSek ere ardura hori badu berak hartzerik. Bai, klaro, gauza bada, Maider Etxeberriak bere burua aurkezten duen ala ez. Ze gainera, gaur jakin dugu, Elkarrekin Podemosek ez duela inolako abezik emango halako operazio baterik. Ez dela jungo PNV-rekin inolako. Beren apostua dela, ezkerreko bai foru aldundian eta bai udaletxean ezkerreko akordioak egitea eta posiblea da. Baina, hori zailagoa ikusten dut, baina nik uste dut hausnarketa egin beharko dutela, bai PSE eta bai PNV, ea kapaz diren Gasteizen bere garaian Marotorekin izandako pertsona baten botoarekin EH Bilduri bere alkatetza kentzeko. Eta gero ikusiko dugu, apaitu behar da baita ere, hor daudela, uztailaren 23ko hauteskundeak. Zer egingo dute PSE eta PNV, ezan PP-koak oso gaiztoak eta oso txarra dela, eta horrekin ezin dela inora jun alkatetza euren botoarekin izan da gero, eta honek balio du baita ere Iruñarako. Zer egingo du PSN Iruñan? Aurkeztu bere burua ezkerreko alderdi bezala eta eskuinaren kontrakoa eta Iruñako alkatetza, ez dakit, baina Europan dagoen eskubi, ez da, karkaro garenik
apoiatu, ez dakit. Nik uste dut oraindik gauza bastuk esaten direla, ez, lehenengo momentuan, eta lehenengo hausnarketak egiten direnean, baina gero hori mantendu egin behar da, eta uztartu behar da beste estrategia baten. Egia da, bueno, baldintzatu dezakela, ez, Pedro Sánchez atzo ez egin zuen apustua, Hego Euskal Herriko hainbat eta hainbat tokitan, eta horretaz aparte egia da, ez, EAJ laugarren indar bezala, ez, agertu dela Gasteizen, hala ere, bueno, printzipioz eta orain artekoari jarraiki Arabako batzar nagusiei begira, ez, nola da, Ramiro Gonzálezek eskuratuko duela, bueno, makila bera. Bai, baina, bueno, kasu hortan EAJak irabazi du. Oso gutxigatik, boto oso gutxigatik. Nik uste dut, orain dela 4 urte, 13.000 boto zituen EH Bildu baino gehiago, eta orain izan dira 1.200. Eta prokuradore bat, ekarrik dauka gehiago. Esan behar da, adibidez, Gasteizen ere EH Bilduk irabazi egin duela batzar orokorretarako urnetan ere. Hau da, EH Bilduk irabazi du Gasteizen bai udal hauteskundeak eta bai foru hauteskundeak. Esaten dute hausnarketa bat egingo dutela eta bueno, ikusi behar dutela zer gertatu den. Ez dirudi bere estrategiak mantentzen badituzte, hau hobera joango denik. Egiten badutzu beti berdina, ez da erreza gero gauza desberdinak agertzea, ez? Orduan, nik ez dakit pentsatzen dut, bai, printzipioz, euren ideia izango dela PS-ekin koalizio bat egitea, baina horrek ere ez du ematen gehiengo absolutorik eta beste norbaitekin negoziatu beharko dute, ikusiko dugu hor zer gertatzen den. Ere Euskal Herria Bilduk hiriburuan ez ezik Arabaren kasuan ez, beste hainbat tokitan gora egin du Arabaren kasuan ez dakitez, Agurain aipatu genezake, Oionbera ere ez, eta bueno, zenbat entzun dugun horren inguruan, eta tira ez, beste hainbat tokitan aldaketetarako ere ez, esparrua ireki da, izan Laudion edo Guardian zeren erakusle da, ez tira, Euskal Herriko argazkiare hori izan da, ez, nola Euskal Herria Bildu EAJari gailendu zaio, baina tira ez, Araban ere hor bada zer aipatzeko. Bai, badago Araban ikustu dut badagoela aldaketa bat. EH Bildukoek oso pozizio den Oionen lortutako irabazitakoa, ez eta alkatetza edukiko dutela. Kontuan izan behar da, Oion dagoela Logroñotik, 2 kilometrora ero. Azten zara pasiatzen eta juten zara Oionetik Logroño kapitalera momentu baten. Eta hor, halako, ez dakit, resultatuak izatea, hainonak oso nabaria da. Eta, bueno, gero, Laudio ere, berriz Laudion ere alkatetza berriz lortzea ere, esan guratzu da, ez? Nik uste dut, badagoela ez dakit hor, korronte bat, ez dakit igual Gasteiz eta Araba osoan generazio aldaketa bat ere badago, eta lehen, esaten zenez, kapital de militares ikuraz, orain hori aldatu egin da, eta lortu dena da, Arabako mapa osoa, beste kolore batzuk hartzea. Tira, honekin hemen utzi behar dugu Iñaki konexioa, mi esker gurekin tartea hartzearren, adi egon beharko gara ez, hemendik eta ekainaren 17 bitarte, zerekin aurkitu gaitezkenari begira. Beraz, horixe eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Tira ez, egin du Arabako eta, Arabako esparru ezberdinetako argazkia, ez dakit,
aipatu dugu ez, nola Araban bakarrik ez, Euskal Herria merosotasunean ez, Euskal Herria Bildu gailendu egin zaion EAJari, ez dakit nola bizi izan zenituzten ez, igual hauteskunde eguna bera, eta gero badatuen erreparatze hau. Gasteizekoa niretako, asko harritu ninduen, ez bakarrik EH Bilduk irabaztea baizik, eta PSE-ren goraka da, berdinketa, baina suposatzen dagoen goraka da. Hau da, Gasteizen EH Bilduk 7 lortu zituen, 7 kontzejal, bat igotzen, PSE-ek 6rekin geratu zen, PP bai zelan igotzen dan, ez bakarrik Gasteizen, baizik eta leku guztietan, ez? Eta hori, nire ustez, bai Madrilen influentzia eta bai Ayusoren figuraren influentzia handia dagoelako da. Eta beldurra ematen dago, ez? Zenolako pertsonak da zen gure artean, bai, ez? Eta azkenean zenolako ideiak dituzten, ez? Eta EAJaren berakada, nire ustez gehien bat izan da Artolazabalen porrotagatik. Artolazabal oso kandidatura, niretako arriskutsua izan zen, askotan komentatu dugu hemen, ez? Kontsejeria batetatik ateratzea. Eta gero, alkate gaia jartzea alako, ez dakit, alako itxura deserosoa edo ez dala guztokua, bai gazteen artean eta baita nagusien artean, ez? Eta hori oso apustu arriskutsua izan zen, eta ikusita dago zein nolako porrota egin dute horregatik. Bai ez, urtaran kentzean ez da izan idearik onena. Edo ez dakit hori igual ideia hona zen, ez dakit ideia hona zen jartzea jarri dutena, osea, kanpainan ez dela egon oso ez du asmatu adierazpenekin, baina nik uste dut ez dela hautagaien kontu bat, nik igandeko, eta ikusten badugu mapa, nik bai uste dut egon dela gaudela ziklo aldaketa baten atarian, nik gainera ikusten baditugu emaitzak batez ere igoera, igoera nabarmena ematen da Bizkaian eta Gipuzkoan. Egia gero, Araban eta Nafarroaren kasuan badatuak eta hau da Gasteizen banaketa eta zinegotzen banaketa zenbakiak direla oso kapritxosoak ematen du igoera dela izan dela hor, baina batez ere Bizkaian egon da igoera bat portzentuala eta Bizkaia izan da EAJaren bastio historiko bat. Orduan nik uste dut gaudela ziklo aldaketa batean, uste dut ere EAJak badakila hori, bere irakurketa da abstentzioaren eragina izan dela, abstentzioak eragiten dio mundu guztiari eta adibidez PSren kasuan igoera batzuk izan ditu ere eta abstentzioare hor dago, orduan. Desgaztea eta horrela uste dute horatzean badoela beste gauza batzuk. Eta gero, ni badekien, gauza batzuk direla emaitzak eta gero beste gauza izango dira akordioak gobernatzeko. Eta nik argi dauka, nik uste dute EH Bilduk argi izan duela eta argi dauka zein den bere irizpidea gobernatzeko, hau da, beti eskuma espainola kentzea gobernutik eta akordioak eskerrekin egitea. Holan egin zuen gainera 4 urte, uste gainera emaitza, saritua izan dela estrategia hori, orokorrean, gora egin du egon den herrietan, gora egin du eta hori izan da bere estrategia. Eta EAJaren estrategia da antibildu. Antibildu eta, gure helburua da bildu ez egotea eta horretarako PSE, PP eta baldin bada beste batzuekin. Zilegia da, nik uste horrek ekarriko duela leku batzuetan EH Bildu egotea beste 4 urte bankilloan, baina, holan da politika uste dut ere bankilloan egoten bazara, igual 4 urte barru, igual aldaketa asko sakonagoa da eta ja ez dago aukerarik. Uste dut EAJak ez duela asmatzen egiten badu, banatzen badu politika bi frentetan, EH Bildu eta gero antibilduko blokea. Uste dut ez dela estrategia ona, eta uste dut gainera jendarteak premiatzen duela gehiago udaletesunetan mistura bat egotea. Eta jendeak ez du txartu ikusiko lehenengo indarra gobernatzea minorian, jendea oso aurratuta dago eta aldaketak aldin badago aldaketa daude eta ez dago arazorik. Nik uste lehezen duela misturari egotea. Baina, nik uste EAJak argi utzi duela bezein den bere estrategia. Ikusiko dugu ere, egon da hauteskundeak orain duztaien ere bai, zeintzu diren estrategiaren emaitzak.
Baina ikusi da azken hauteskunde ezberdinetan izan bada ere AJak ez berantzko joera, orain ez dela bakarrik orain nahikoa egin du berantza, baina tira ez aurreko hauteskundetatik ere berantzko joera batekin etorrela ez dakigu ez horrek alaxe jarraituko duen ala ez, baina horrela baldin bada, arriskutsua bada ez, Espainiako testuinguru hori aintzat hartuta behintzat ez, Euskal Herrian eskumarekin izan ditzaken harremanak. Bai, berbada bai, ez. Nire ustez hemen udala hauteskundetan pasadana da EH Bilduk Podemosen boto asko bereganatu ditxula. Podemos ahuldu da asko, pila bat, leku ia guztitan, edo guztitan galdu ditu botoak, ez, eta hori azkenean egin dau ezkerreko indar guztia EH Bildun jokatzea, edo bai, EH Bildu izatia EAJ, PSE, PP, eta eskumako alderdien alternatiba ia bakarra edo bakarra. Eta azkenean hori ikusiko da etorkizunean ere. Eta honein generaletan berdina, ez? Nire ustez ezkerra era ez dakit elkar batean jokatzen baldin badau, alternatiba gehiago ikiko ditu. Bestela era sakabanatuan baldin badaz zailago izango da, ez? Eta hori ikusi izan dugu bai Espainia mailan PP-ren indarra edo geroz eta gehiago egiten adibidez indarra da Ciudadanosen boto guztia irabazi dagoelako, ez? Eta incluso PSOE-ren boto batzuk PP-era fanindia, ez? Eta azkenean horrek egiten dau bi bando, ez? Berriro bi partidismo hori sortzea, baina batzutan igual hori beharrezkoa da, ez? Bata besteak entzea. Egia da aurtengo hauteskunde hauek eragin dutela, eta beste batzuetan ez bezala, Elkarrekin Podemos kasik ez saipatzea, ez? Horra ez erreparatzea izan ere, egia da ez, ezkerreko alderrientzako, ez? Beste hainbatetan giltza izan dela, eta hor, baina ikusi dugu ez nola egin duen bera. Bai, bueno, hemen kanpainan ere, aipatu atera da behin eta gehiagotin, ez? Bintzat Hego Euskal Herrian, igual ez dutela asmatu bere paperarekin, edo zuten jarri balioan izan duten papera eta horri eman garrantzia, eta aipatu behar da gainera, Podemosek, Elkarrekin Podemosek, hainbat gobernuetan izan dela giltza, orain dela urte, Durango, Galdakao, eta gehienako uste genuen hori jarri altzela balorean ere, bai, ez, azkenean ere, askotan pesek egiten duen moduan, ez, eta ez dakit zergaitik ez dute hori jarri balioan, edo igual batzutan bai, baina askotan diskurtsa zan da gehien bat, Bilduren kontrako diskurtso bat, gero, nik uste ere hor egon, analizi sakon bat ere nire ustez, ezker esatalizak egin behar du analizi sakon bat, ikusita estatuko emaitzak, baina baita ere, Marianek esan duena, hemen dauden emaitzak, eta nik ikusi ditute Elkarrekin Podemosen aldetik, arduradun batzuen aldetik irakurketa batzuk publikoak, ez dakit gero barne mailan, holan baldin bada benetan analizia, atxikitza abstentzioari euren galera, ez ikustea hori auzo askotan edo ezkerretik, jundiren boskak Bildura, ez onartzeare bai euren arteko arazoak eta ezeten gabe oholtza publikoan egotea mai gainean desasasunak, barne krisiak, horrek ez duela, eta nik ulerte dezakete, badelarik eta demokratiko bat, baina gero jendeak igual ez duelen ezten, hori herri batean, agertzea banatuta, 3., 4., 5. zerrenda. Ez dauka zentzu handirik, gehien bat, eskumako egoera nahiko indartsua denean, orduan ez gaude ere, egoteko lako... Nik bai uste dut, Podemosek egin behar duela, Elkarrekin Podemosek egin behar duela snarketa bat, eta uste dut, Uztailaren 23an egon aldela edo azken estokada edo azken salbabidas, eta hori nik uste dut asko dagoela jaukoan. Eta gero kaletik ikusita, nik horrein dela urte egon dintzen eskoletan, eta horrein ere egon naz, eta galdu du ere bai indar militantea. Militante asko, ez hau deprese lanean, bakoitzak bere arrazoikatik eta zilegia dira guztiak, baina hori ere bai nabaritzen da, orduan, hau da egoera.
Bai, ez mapatik urruntzen joan, egia da esan duzunaren arira, ez nola 23ko hauteskunde horiek izan daitezkela, ez, markatuko dutenak, benetan ez, estrategia bat garatzeko pres diren, batez ere agian etorkizunera begira, eta ez hurbilekoan saiatzen, ez, egiten eta desegiten. Bai, nire ustez Espainia mailan Podemos bat dago eta Hego Euskal Herrian beste bat. Eta, Carlosek esan dago moduan, Hego Euskal Herriko Podemosen alderdiak estrategia, azken aldi honetan, estrategia guztiz okerra izan du. Eta hori, ikusten da, ez bakarrik euren kanpainan, baizik eta euren sare sozialetan danan zen nolako, gerra bat sortu dute EH Bilduren aurka, bai ikastolen inguruan adibidez, eta baita beste hezkuntza legearen inguruan, ez? Eta, bai ezilegia da, olako estrategia bat jarraitzea, baina normala da orduan, zenbat boto horregatik galtzea, ez? Azkenean, zer nahi dago eskerreko botanteak, eskerreko politikak mai gainean jartzea, ez? Eta bai, herrietan, udal politikak esatea eta aipatzea, eta zer nolako estrategiak erabiltzen dituzten. Eta gero hori ez badute, era argi baten azaltzen, eta bere, diskurtso guztia edo gehiena beste alderdi, ezkerraren alderdi baten kontra baldin badago, zer egiten dago botanteak, Podemosen botantea, ni askotan hitz egin izan dut, gehien bat gazteekin, non lehen Podemos boskatzen dituzten, eta ontxe EH Bildura pasau da, ez? Eta hori niretako hausnartzekoa da, ez orain, ze oraindik oso goiz da, ez? Baina hilabete batzutara edo urte batzutara ikusiko da zer aldaketa somatu da hoien bion artean, ez? Eta nire ustez hori Madrilen behar bada edo Espainia mailan ez dago. Baina Espainia mailan dagoena da komunikabideek izan duten presioa Podemosengan eta Podemosen kideengan, ez? Irene Monteroren aurka, baita Iglesiasen aurka, ez? Eta Jacinta Madriko hautagaiaren kontra kristoneko indarra egon da, bai telebistako hainbat programetan eta bai egunkarietan, ez? Eta nire ustez, generaletan, Podemosek bere indarra bere ganatzeko aukera dauko, baina ezin da bakarrik joan. Hor, ez dakite, tamalez edo zoritxarrez edo zorionez, baina sumarrekin fanin behar da, eta biok elkarrekin, esatea edo jartzea, PSOEren ezkerreko indarrak bebai existitzen diela eta politikak egiten dituztela, ez? Eta hori balioan jartzea, azkenean Podemosek kristoneko lana egin dago gobernu barruan, eta kristoneko lege aurrerakoiak lortu dituzte, ez? Hori mai gainean jartzea eta hori nabarmentzea garrantzitsua izango da Uztaileko hauteskundeetarako. Bai ez, edo nola ere, Elkarrekin Podemosekin edo ez, gurean ez, ikusi dugu nola, jendea bai izan den, ez, aldaketetarako gogoekin, batzuetan ez, agerian utzita ez, nolako desgasteak agerian geratu dien azken hamarkadetan, eta tira zuek hemen zaudetela aprobetxatuta, galtuko dizuete zuen udalerriengatik, eta tira ez dakit asteko zu, Carlos, ze balorazio egiten duzu Bilbon gertatutakoaz? Bilbo, niretzako oso positiboa, nire ikuspuntutik, eski beste batzuk egongo dira tristak, baina, nik lehenengo, nik uste dute Bilbon, atzilduk izan duen gaurakada oso nabaria da. PSek eutzi dio, uste dut ere PSek Podemosetik ere jaso duela ere bai, eta galtzaile PPek ere gora egin du. Nik uste dute Bilbon galtzaile nagusia EAJ dela, eta euren arpegiak ere holan esaten zuen, eta bai sinisten dugu, dela ziklo aldaketa baten atarian, lehenengo aldiz ere bai, indarko relazioak aldatzen ari delako, eta izango dira urte ikusteko ere bai, posiblea den udal barruan beste politikak lortzeko edo ez, akordioen bitartez edo ez, baina segurazki urte barru, abia puntua izango da oso ezberdina, ja zenbakiak direlako ezberdinak. Eta hor ja, EAJaren hegemonia kolokan egon daitekelako.
Eta gero, Gipuzkoan beste foku oso importante bat arrasaten zegoen, eta ikusi genuen justu kanpaina ziren, bai EAJak eta EH Bilduk bertan egin zituztela euren lehenbiziko agerraldiak, eta justu ezagu bazetorren COVID-ren salaketetatik, eta antxe ikusi genuen arrasaten bertan nundik joko zuten kanpaina ezberdinek, eta Maialen? Ba, ikusi izan dugu, lehen aipatu da moduan, EH Bilduk irabazi dau. Egia da, bakarrik 200 boto irabazi ditula, boto gehiago baina 1000 edo 1000 baino gehiago EAJ boskatzen dituzten pertsonak ez dira fan boskatzera, edo behintzat ez dute EAJ boskatu eta hori ikusten da, bai, herrian egindako gestioaren gatik, azkenean ikusi izan dugu zelan otak, jarritako otak min asko egin dagoela pertsona askoi, baina bebai, aipatzekoa da, zenolako kanpaina egin duten arrasaten EH Bilduko kideek. Eta da, lista guztiko jentea ezaguna da, herriko jentea da, Eta horik asko lagundu izan dau, azkenean jakitzea zein egon bidean hor barruan, eta bestaldean EAJ-ko pertsonak ez ditugu ezagutzen, edo gehien bat ez ditugu ezagutzen, ez daukelako herritik ez dialako ibiltzen, edo igual ez da somatzen, eta hori udaloretan oso garrantzitsua da, ze azkenean Arrasate ez da herri txiki bat, baina ez da oso handia, denok ezagutzen gare, denok ezagutzen dugu elkar. Eta bebai, gazte asko ugari fandia boskatzera, eta nire ustez, bebai, osnartuko dugu zenbat dato egon dien, edo zein da gazteen zifra, baina nire ustez horrek bebai asko eragin dau, EAJ galtzeko eta EH Bilduk irabazteko. Zenbat hitzaiten etorkizunaz eta zeinek duen etorkizuna bere eskutan, honekin izaten diate menutzu behar dugula solasaldea, eskerrik asko biei, gaur gurekin izatearren, eta orain jarrian eguneko albistekin bueltatuko gara, laster arte. Aizu esaidazu zer nahi duzun. Aizu nahi baduzu